animatu ekaina zortzin parte hartzea, beraien eskuk ere jartzea, esan ekaina zortzin itxoin gabe ia dinamika hoia arrakastatxu delako, eta ia herri askotan ia eskuz esku elkarlanen sensuele politikoa ezberdin dago jendea norabide berdinen jarrita bakeude. Datuak emango ditugu aste honetan bukaeran emango ditugu. Baina esan ezagugu, aurratu ezagugu, oso zona izango dela, dudik ezagugu ditugu.